aurreko lauhilekoan praktikak egin dituen, hau da, lauhileko osoa, eta, bueno, egia esan 5 hilabete izan ziren, eta esperientzia aberasgarria izan zen benetan. Printzipioz ez nuen espero praktika hauek egitea, espero nuen praktika normalak egitea, hau da bakarrik 6 kreditukoak eta 30 kreditukoak egin dituen azkenean. Benetan oso gustura egon nintzen, asko ikasi nuen eta oso ondo tratatu zidaten. Denetarik egin nuen jurisprudentzia bilatu, demandak idatzi, orokorrean oso esperientzia ona izan zen, epaitegietara joateko aukera izan nuen, eta hori, mundu erreala pixka bat gertuago ikusten duzu, honelako praktikak egiten badituzu.